Gaueko ordu biak laurden gutxi, favorito ziren Salaberria eta Bikuña eta ez dute hutsik egin Zubizarreta laugarrena eta Eskirozi 22 eta 16 irabazi ostean Iruñeko Labrit pilotalekuan jokatu da, Peserieko San Fermin torneoko B multzoko lehen jardunaldiko lehen norgehiagoka eta aipatu moduan Salaberria eta Bikuñarentzat izan da, gogoratuko dugu batetik Salaberriak eta Bikuñak igandean Elgetan jokatu zutela, bertan irabazi egin zieten Elordi eta Aldaberi eta ondorioz San Fermin torneoan gutxienez 2 partida gehiago jokatzeko beta izan zuten eta aldiz Zubizarreta laugarrena eta Eskirozentzat gaurkoa izan da torneoko lehen norgehiagoka. Hasiera benetan ikeragarri gogorra izan da. Oso hasiera gogorra eman diote lau pilotariek. Benetan batez ere partida hasieran bi atzelariak fresko ikusi ditugu, Inigo Bikuña kolpea ongi tiratzen eta Josu Eskiroz atzetik bikain erantzuten eta gainera askotan ezker horman sartzen, eta hasiera horretan 6 eta 3ko errenta interesgarria lortu dute Zubizarreta laugarrenak eta Eskirozek, baina amildei ertzeko alambrean ez dugu esango, baina bai alambre gainean tinko eutsi diote Salaberriak eta Bikuñak, eta horregatik seina berdintzeaz gain gero aldea eurek zabaldu dute. 6 eta 3ko horretara arte esan dugu, lau pilotariak oso ongi ari ziren, baina behar bada Bikuña izan da, ez? Naiz eta besoa ongi libratzen zuen, eta oroarre pilotak onak ematen zituen, apur bat pilotak gehiago galdu dituena. Beina Zubizarretak eta Josu Eskirozek berriz tarte hori oso zuzen egin dute, eta horregatik lortu dute egin batean 6 eta 3ko horretara aurretik heltzea. Hala ere berehala eman diote buelta, esan genuen igandean haze erakustaldia eman zuen Iker Salaberriak partidaren azken zatian, Elgetako partida horren azken zatian, eta gaurkoan lehenago hasi da bere erakustaldia, asmatzen hasi da, baina batez ere pilota ongi mugitzen, eta hori egin beharra zeukan. Hor gainera 10 eta 6 aurreratu diren horretan, partida berdindu eta gainera aurreratzeko beta izan duten horretan, partida hasiera gogorra izan da, eta baten bat erasanago egotea normalena zen. Eta aranon Josu Eskiroz izan den normalean oso pilota gutxi galtzen ditu, atzelari segurua da, bermea ematen duena, baina une horretan nekea pilatuta eta zenbait pilotaka da edo ez ditu berdean jarri edo gora joan zaizkio, eta horren ondorioz aurretik jarri dira. Gainera, une horretan izan da une garrantzitsuena non Inigo Bikuña nagusitzen hasi den atzeko kuadroetan. Hala ere, ez dute amore eman, Zubizarretak eta Eskirozek hor Beñatek asmatu du, tanto batzuetan partida ona jokatu du Beñat Zubizarretak, bere lehen biziko partida izan da San Ferminetan, eta esan partida ona jokatu du, naiz eta azkenerako ez duen irabazterik izan, baina oro har lagundu hartzitzaionean Eskirozi laguntzen, aurrean ere erabakitasunez ikusi dugu, eta beretzat ere konfiantza hartzeko udan geratzen den honi begira, garrantzitsua izango da. Eta 12 eta 11 iritsi dira alde oso laburrarekin, tarte izan daiteken tarte txikienarekin iritsi dira, eta lehen zati ikeragarri gogorra, eta bigarrena ere, gorriek dominatu dute, atzean batez ere Bikuña gaur partida ipagarri egin duela esango nuke, aurrean hartu dituen pilota guztiak gozatu ditu, eta batez ere bai Salaberriak eta bai Bikuñak, eta hau funtsezkoa izan da, ezkerra, Josu Eskirozen ezkerra bilatu dute. Lehen biziko zatian Inigo Bikuñaren ezkerra askotan bilatu dute, baina ondoren Inigo Bikuña aurreratu egin da pilotalekuan, aurreragotik jokatzeko aukera eduki du, eta horren ondorioz, kolpea ongi tira eta Josu Eskiroz askotan behartu dute ezker horman, eta hori izan da partidako gako nagusietako bat, inolako zalantzarik gabe. Eta 18 eta 14 jarri dira aurretik, hala ere ondoren beste bi tanto egin dituzte, ordurako Zubizarreta eta Eskiroz apur bat partidatik irten edo amilduta zeuden, eta Salaberria eta Bikuña berriz oso motibatuta, sartuta, eta azkenerako aipatu moduan 22 eta 16 amaitu da norgehiagoka,
merezi dago garaipena Salaberria eta Bikuñarentzat, aurrekoan partida gogorra jokatu zuten, gaurkoan ere gogorra jokatu dute, hurrengoa galdu edo irabazi, nik uste noski irabazi nahiko dute, baina nik uste ez dutela gogorra izatea nahiko, bestela fisikoki horrek ere erasaten baitu. Gogoratu, jarraian ikustera noa, Peio Etxeberria eta Zabaleta, Larrazabal eta Albizuren aurka jokatuko duten San Fermin torneo nagusiko B multzoko lehen jardunaldiko lehen partida, eta horrek zer ematen duen. Gogoratu, Salaberriak eta Bikuñak 22, Zubizar eta Laugarrenak eta Eskirozek 16 Iruñean.